zuen ekarpenagatik, bai Maider eta bai Ordezi. Orain, Carmele Tubilaren txanda izango da, Barakaldoko Gurutzeta eskolatik datorkigu, eta kasu honetan, ikasleen geografia eta euskal kultura, ikasleek geografian eta euskal kulturan eta orokorrean duten ezjakintasuna ikusirik, pentsatu zuten zerbait egin beharra zegoela, eta Barakaldoko hainbat ikastetxek unitate didaktiko bat sortu zuten. Orduan, berak azalduko dugu, modu esanguratsuan kultura lantzeaz gain, ikasle motivazioa ere nola landu duten. Bai, gero. Vale, izango dizu, noiz? Izango dizu? Vale, dertu. Zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, esan behar dut lehenengo, hau ez dela bakarrik nire lana, baizik eta da berritzeguneko lan taldeko lan bat, ez? Eta, bueno, historiaz izan, daramago azken urteotan, beti kezkatuta, ezta? Ze joaten garenean mintegira normalean egiten duguna da, papera jaso, paperak bidali, ez dakit zer egin behar dugun, eta halako gauzak beti, ezta? Eta gero gainera bueltatzen gara eskolara, eta, bueno, azken baten eguneroko egoerak jaten gaitu, ezta? Eta azkenean, gure lankidetzat, batzutan gara bakarrik, jai teknikariok, ez? Eta hori gure buruan, beti genukan, ez dakite hori gure buruan sartuta, ez? Orduan azkenean erabaki genuen zerbait egitea, zerbait egin behar genuela. Eta gure buruan zegoena, materialak sortu, ikasgeletan gero erabiltzeko. Baina, hasi ginen pentsatzen, baina zen material, zer egingo dugu. Eta, hasi ginen pentsatzen, bi unitate didaktiko desberdina egiteko arazo egoeratan oinarrituta. Orduan, hasi ginen prestatzen bat, bigarren hezkuntzakoentzat, zergatik ez dugu egiten, eta beste bat lehen hezkuntzako ikasleentzat, Euskal Piraten Abentura. Orduan, hasi ginen taldeak sortzen, alde batetik bildu ziren bigarren hezkuntzakoak, eta beste aldetik bildu ginen lehen hezkuntzakoak. Eta hasi ginen unitateak egiten. Zergatik hartu genuen lehen hezkuntzakoentzat historia hau, azken urte hauetan, udaletxeko zerbitzuarekin, gaude Euskaraz piztu programan sartuta eta antolatzen. Eta han ikusi duguna edo somatu duguna izan da, Barakaldoko umeek euskal kulturari buruzko gauza gutxi dakitela, ezta? Orduan, horrezegatik pentsatu genuen zerbait egin behar genuela alde horretatik. Ez bakarrik euskara egiteko, alas egiteko, baizik eta bai haiek zerbait ezagutzeko euskal kulturari buruz. Eta, bueno, gure abenturaz izan pirata batekin, baina ez genuen izan pirata bat izan, orduan hartu genuen korsario bat, eta gure korsario izan zen emakume bat. Juana Larondo zen gure kortsaria eta horrela hasi zen gure abentura. Juana Larondok eskatu zigun laguntza, bai, Euskal Herria ezagutzeko. Eta sortu genuen halako, burun papat edo horrein astu zait burutik. Historia hemen hasten da, hemen ikusten duzuenez, badaude leku desberdinak, eta guri asmoa zen, behintzat ezagutzea Euskal Herriko zenbait, lehenengo herrialdeak, eta baita ere Euskal Herriko leku bakoitzetik, ikasteko behintzat herri bat, ez? Eta herri horretan egiten den gauza batekin. Gure abentura, esan dizuenez, hasten da Juana Larrondorekin, hasten da Donostian, eta hori izan zen, jaso genuen mezua. Behar dute... audioa. Ez hau ez, audioa zan, hau da bideoa. Bueno, bestela. Ez da. Bai, bueno. Hau izan zan, entzuteko, beragon zan
laguntza eskatzen, eta gero egin genuen esan zen, pizkanaka joan ginen zenbait lekuetatik joaten. Egon ginen Zumaia, Flisa ikusten, egon ginen bebai, zenbait leku desberdinetan gauzak egiten, ez? Eta holan hasi zen gure bidaia. Barkatu, zeudana mugituen da. Bai. Orduan, esan dizuenez, mezuarekin hasten da, eta gero zenbait ekintze desberdinekin hasi ginen gure bidaia egiten. Hemen erakutsiko dizuet, zein da, bueno, hemen dauzkago helburuak, zeintzuk izan ziren, batez be, zen bakarrik euskara erabiltzea, bizik eta esan dizuenez, bebai, basan zenbait gauza gure kulturari buruzko gauza batzuk bernegaratu, baita ere testu inguru eta testu inguru geografikoa ere ezagutu. Hasieran haientzat zaila zen, bueno, batzuentzat berria zen Euskal Herria hitza, Barakaldon. Euskadi, Euskal Herria, bueno, horretaz egon ginen eztabaidatzen, ez? Eta haiek bebai kokatzeko zenbat herrialde, eta bueno, horrela bebai egon ginen zenbait egunetan hoiekin gauzak azaltzen. Metodologia, erabili genuen metodologia izan zen, arazo egoeratainoan harrituta, pentsamendu errutina, pentsamendu trebesiak, eta lan kooperatibo teknika desberdinak. Kompetentziak azken baten izan zen zibiko eta soziala, elkarbizitzaren kompetentzia, eta itxizitzik gabe eta mundu digitalean komunikatzeko kompetentzia. Lorpen adierazleak hartu genituen helburuetatik, zen alde batetik hori testu geografiko, sozial eta historiko batzuk bilatzea, gero arazoarekin lotutan zeuden ekintzak eta jarduerak aurrera eramaten, baita ere gure asmoa zan haiek sentitzeko edo behintzat identitate hori barneratzeko, Euskal Herriko identitate hori behintzat errespetatzea, eta baita ere Euskal Herriko zenbait tradizio eta zenbait historia edo sinesmenak ere ezagutzea. Hau izan ziren edukinak, hemen dago dana azalduta, eta gero ebaluazioa. Ebaluatzeko ere tresna desberdinak erabilik nituen, behak eta erregistroen bidez, galdetegia, galdera kompetentzialak erabiltzen, errubrika, diana, autoebaluazioako ebaluazio egiteko, eta gero hemen hauek izan ziren erabili genituen materialak, hau izan zen unitate didaktiko osoa, hemen dago dana azalduta, hemen gauza guztia, nola izan zen gutuna, nola egin genuen gero erakutsitako mapa eta nola erabili genuen, guretzat izan zen, azken baten jarraitzeko zein ekintzak ziren eta nondik nora joan, kokatzeko ere mapan eta kokatzeko ere zen herrialde desberdinetan geuden, lehenengo izan zen Zumaia, gero egon ginen bebai musikarekin ere lotuta, eta egon ginen Zugarramurdiko historiare kontatzen, Trenes tontorraino egon ginen bebai, izan zen ikusteko bidea, Jau bitxu jau, izan zen maskaraden munduan inguruan egin genuen zenbait jarduera, piperrak ere egon ginen hortik espeletatik ibili ginen, itxaso zuria ere ezagutzen, Gasteizen ainana dagoen zera, beste izan zen hemen Bilbon, artista tximista eta izan zen Guggenheim inguruan egin genuen gauza bat, gero buru mapa bat egin genuen gauza guztienekin, eta amaitzeko haien produktu izan behar zen, haiek egin behar zuten mapa bat. Eta mapa horretan sartu behar zituzten haiek ikasitako gauzak herrialde desberdinekin lotuta. Gero beste taldei pasatzeko eta haiek ere betetzeko. Eta gero, galdera goiek betetzean eta ondo betetzean, hasi ziren jasotzen pirataren arropa. Orduan, hasi ziren jasotzen pirataren partzea, pirataren txanoa eta arropa guztia. Zertarako azken jai bat egiteko. Eta egin genuen esan zen, azken egunean, egin genuen Barakaldon, Clara Campoamorren, bildu ginen Barakaldoko eskola guztiak, izan ginen 14 ikastetxe, eta egin genuen escape room bat. Eta escape room da, orain bideoa ikusten dugun zara, uste dut hemen dagoela. Hau da.
bueno, bakarrik apur bat ikusteko ez dakitea ikusiko da nala ez. Hasieran gure asmoa zen, kontaktuan ipini, ginen kontaktuan, unibertsitateko zenbait ikaslekin, magisteritza ikaslekin. Azkenean ezin genuen egin, eta etorri ziren Gurutzetako institutotik ikasle batzuk gurekin egiteko eskirun hori. Eta guretzatera izan zen esperientzia poli-poli. Zainek azken baten eskirun osoa Eskamotiak, bihotza eta buru, abordatzera! Garen lankoetan errebelde, inoten esklabo, inoten mendeko. Bueno, ekainan egin genuen izan zen, ebaluazioa, ez da? Ze ekintzak amaituta gero konturatu ginen batzuk, igual ez zirela inegokiak, eta egin genuen izan zen, errebizioa eginta gero, batzuk aldatu ditugu, hobetu ditugu, eta, saiatuko gara, eta hori da guri asmoa, ikasturte honetan ere lantzea, bai? Eta hau da dandana, bai? Gure asmoa zen behintzat haiek zerbait gure kulturari buruz edo Euskal Herriko zenbait leku ezagutzea eta behintzat hori lortu genuen. Eta zegoen beste gauza bat, ni hasi nintzenean umeekin aritzen, behintzat sortu zen haiek ere ezagutzea. Adibidez, batzuentzat gauza batzu ziren, ez ezagunak. Kapasa ziren Espainiako beste leku bat badakiten non dagoen, baina hasi ginenean kokatzen ezekiten ezer. Orduan behintzat batzuk egon ziren Zumaian, egon ziren guetan, ez? Eta guretzat irasan zen hori, behintzat ezagutzeko. Eta gero transferentzia egin genuenean, klaro, azken baten guretzat garrantzitsuena zen, euskara dela gure artean dagoen ondare kulturala, ez da? Eta horretaz hitz egitean haiek konturatu ziren 7 herrialdetan daukagula gauza bera, amankomunean, eta euskara dela. Eta galdetzean ezagutzen zuten beste lekuren bat, non gertatzen da hori, berehala esan zuten Katalunia edo Galizia. Eta guretzat izan zen den ikusteko mundu honetan daudela, ez? Baina batez ere importantena zen hori. Hasi ziren zenbait leku ezagutzen, eta batez ere zenbait Euskal Herriko gauza batzuk ezagutzen. Haientza ziren ez ezagunak. Eta hori izan da gure lana.